Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan erratzuko mutil batekin elkartu gara, Garikoitz Antxorena, Uruguaien eta Hego Amerikan lanean ibili dena. Uruguai edo Uruguaiko ekialdeko errepublika, 3.200.000 biztanle dituen Amerika kontinenteko herrialdea da. Hego konoaren ekialdean dago kokatuta Brasil eta Argentinaren artean. Hego Amerikako bigarren estatu independiente txikiena da eta Montevideo da bere hiriburua. Ni Garikoitz Antxorena naiz, erratzukoa, Baztangoa. Nik lan egiten dut elektrizista bezala, hemen Iruñan, eta egiten dugu hemengo enpresa batendako lan. Eta enpresa honek ereki zuen fabrika bat Uruguaien, eta guk egin ginion elektrizitateko parte guzie. Egon nintzen orain dela 3 urte 6 hilabetez, eta joan den urtean egon nintzen beste 4 hilabete. Erranduten bezala, egon nintzen 2 aldiz Uruguaien, eta azkenean lanera gatentzaren bidai horietan, azkenean ikusten duzun gauz bakarra da fabrika eta hotela. Orduen inguruen dagoen guzti eta hori dena ez duzu zautzen. Eta ikusi nuen aukera, solastu nuen enpresakin, eman zidaten permiso bat angelitzeko 3 hilabetez, eszedentzia bat hartute, eta aprobetxatu nuen momentu azkenean. Zen justo bertze erratzuko neska bat, Intza izena duena. Bera hasi zen Kolonbiatik bidaiatzen, Kolonbiatik Boliviaraino, gero bueltatu hartzen Boliviatik, eta koinziditu ginen Titikaka lakuen, juntetu ginenan, eta gero ginen La Pazen, Rurrenabaken, eta elkarrekin. Eta izan zen, bidaian gustoren egon nintzen momentuak ere bai. Ze azkenean zaude ezagun batekin da konfiantza, gero lekuak arpatzeko, edo jendea ezagutzeko, eta da errexago ere bai, ez? Azkenean. Bai, hasi nintzen Montevideotik, han nintzen lanean, han egon nintzen 4 hilabete lanean, Montevideo ondoko herri batean, Pando izena duena, eta hortik motxila hartu eta gustatu nuen Rio de la Plata, ferri batean, ganintzen Buenos Airesera. Buenos Airesetik 500 kilometrotara bizia familia, nora inoiz ezagutu eta bitentzaten ilusiona ezagutzea, ez. Han postu nuen aste bat beraiekin, eta gero hartu nuen autobus bat, beti ibiltzen nintzen autobusetan, ziren kristoin distantziak, 14 ordu, 15 ordu autobusean, 10, ez dugu konparazionik hemendik. Hemen nintentzeko igual urrun Bilbora gatea direla 2 ordu, eta hartzen zen autobus bat, eta igual gau guzia 14 orduz autobusean, baina bueno, azkenean nahi zinuen bisitatu gauzak eta hartu behar zinen. Hortik Kordoba, gero ganitzen Mendozara, enpastu egiten bien tartean aste bat edo, gero hortik iparraldera, Saltara. Salta da, Salta inguruen bada kristoin desertue, arron sekoa eta hola, ez du deus ikusteko hemengo berdeakin. Gero handik, bultzatzen duzu muga, Boliviakin dagona, eta hor lehenbiziko herritik Tupiz izena duena gatentzara Uyuniko salarrena. Impresionantean hango bista, eta dena xurie, dena gatza, gaten datzute furgoneta batean sartu 3 egunez, nizulo guatzetan taula, baina 3 egunez bizitatzen gauzak, gainera egiteko bat zaiten, bada kriston jende pila inglesa eta frantzesa. Eta tokatu zaiten kotxe batean, 2 frantzes eta 3 inglesekin, eta basta egiten kasi 3 egun solastu gabi. Indizuak egitez ingles, ez frantzes pixka, baina bueno. Hortik salarra utzi eta aritzen La Pazera, Koroikora, dela dago oianean bezala, herri alto batean, 15 bizkiru egun. Eta gero juntatu nintzen Titikakan herriko lagun honekin. Horrekin pastu nintzen 2 aste, ginen La Pazera,
La Paz de Pastoine bertze 3 egun edo, eta hortik ginen Urrena bakera, dela selva, erreka bat, datatzute barkoan, ikusten duzu kokodriloak, kaimanak, zer gehiago ziren, delfinek, errekako delfinak, ere bai. Eta hortik separatu ginen, intzatabiek, bera segitu zuen bere bidaiakin eta nire jakin. Hortik ganitzen Kuzkora, Kuzkon egin nuen trekin bat Sarkandai izena duena, dela bortzegunekoa, gatintzara Kuzkotik, Kuzko ondotik, Machu Picchuraino gatintzara. Basten duzu lau gau hor mendien, oinez, eta kristien esperientziaz ezautzen duzu inbertze jende mundu osokoak. Ziren frantzesak, australianoak, uruguaioak ere bat ziren, inglesak ere bai, denetan. Eta hortik geratu ginen Machu Picchura, da masifikau, kristoin turismo pila bada hor. Baina nik uste nuen horrek pixke kendiko ziola xarma lekuari, baina azkenean balio du pena gatea Machu Picchura. Bada kristoi jende pila, baina ikustea non zauden eta ze leku den eta hori dena, beresi du pena. Hortik, anitzen gero iparraldean, enoen inbertzetrekin bat mendien, Santa Cruz izenekoa, dira 4 egun. Lurretik eta 4.700 pauso bat badu. Eta horbait tokatu zaiten Iruñeko neska bat ezagutzen. Eta beti da errexago, bidaia, norbaitekin hitz egiten albaduzu edo norbaitekin konparitzen albaduzu zure bidaiak. Hor, pastu ditu 4 egun, eta gero enakin gan iparraldera, Peruko iparraldera edo bueltatu ja Argentina eta Uruguaiera. Eta azkenean bueltatu pastu nintzen San Pedro de Atacamatik, dela Txili iparraldean dagoen herri bat, dagoela desertu erdien ere bai. Hor egon ginen bizpiru egun, zautu nituen 3 tipo valentziano bat, madrileño bat, eta hola. Horiekin egon nintzen bizpiru 4 egun. Eta hortiak pastu nintzen berriz familia despeditzera Argentinan, nintzen bertze bizpiru egun, eta gero ja Uruguaien. Uruguaien erabaki nuen azkeneko asteaz, Uruguai egon nintzen urte bat denetara, 2 golpetan, baina nuen deus ezagutzen. Eta Uruguai duen politena da Brasilekin mugan dauden hondartza horiek eta. Horren erabaki nuen azkeneko astean pasatzen hondartzan, eta gero ja bueltatu nintzen etxera. Abenden 3 hilabete eta gero ja banituen gogoak etxera bueltatzen. Bueno, azkenean gustatu daena, bidaia... Azken izan da arraspo egite, baina erramar nuen leku bet izan nintzen Machu Picchu. Machu Picchu leku bezala, igual hiri bezala ere Kuzko, eta esperientzia bezala edo, intu trekin pare bat, Sarkandai eta Kordillera Azulen Santa Cruz, eta horiek izan ziren igual esperientzia edo leku politenak. Bueno, azkenean gatentzalei lanera kanpora da albezin lan gehienin eta albezin fite bueltatzea. Orden azkenean gatentzara lanean astelenetik 4 bet arte eta ez duzu deus kusten, Baina, zautzen duzu jendia eta bidena eta horre du ere azkenean lan nahingatik bidaiatzaren polite. Zautzen duzu jendia da bertze tratatzeko modu bat, jendia da ize igual hurbilagokoa edo beti goizero saludatzen datzu, beti, ez dakit. Hemengoa da igual lan erlazioa dire hotzagoak. Desberdintasunak azkenean dire bizitzeko modu desberdinak edo, Eta ez dakit, igual ikusten da dira arras hiri handiek, eta ikusten da igual pobrezi gehiago, lo que sea, Eta ez dakit desberdintasunak, ez dakit, jende hau hitzek erten du, betzula bidaiatuko bakarrik, Igual ez dela usartzen, lo que sea, baina azkenean, balima duzu argi nola nahi duzungan eta zer nahi duzun ikusi eta bidena, azkenean erresa da. Zu badakizu nola nahi duzungan, hartzen duzu autobus bat edo hartzen duzu dozein gauz, eta jazta. Gauza da, igual bakarrik sentitzen zarela honitzetan, baina, azkenean bada kristoin jende pila bidaiatzen, horti barna, Hego Amerikan izan zen esagerau, bada kristoin jende pile australianoak, inglesak, frantzesak ere pila bat, gero euskaldunak ere bai harpatu nituen batzuk, baina beti zautzen duzu jendea eta ez zara bakarrik sentitzen inoiz edo, izan den dira momentu baietz, baina nahi baduzu zautu jendea eta da kristen aukera.
Baina egia da bai, bakarrik aten bazara, pues, galtzen duzula momentu batzu pues, lagun batekin konplizidade hoi, edo iriste ailegatzea leku batera zure lagun batekin, edo pues, kontatzeko, edo konplizitate momentu horiek. Niri Ego Amerikan gehien harritu zatena da dena inglesez hitz egiten dena ere bai. Zer, bada, inbertze turismo ingles, frantzes eta olakoak, orduen, etortzen zaizkitzu bilak hasi inglesez. Gauzak egiteko, trekila montatzeko edo olako gauzak, orduen gehien behar, jendea ezagutzeko eta jendeakin sozializatzeko igual albergetan da inglesa jakitea. Ez zara galtzen, erdarakin, baina, bueno, inglesa jakitea gomendagarri da. Esatzen dut, Ego Amerikan bezala mundu guztien, baina, bueno, gehien inpaktatu edo harritu zatena Ego Amerikan bidaiatzez. Eta jendea erranen niona ere bai da, ez izateko beldurrik bidaiatzari, ze, ni gana itzinean ere, inbertzi jende kontatzen zaten, kontuz kasu Buenos Airesen, kasu La Pazen, kasu ez dakit ze hiritan, kasu jendeakin, eta azkenean, ez bazara leku txarretan sartzen, ez bazara behar ez duzun lekutan ibiltzen, eta itzu deuspastu behar. Eta gainera, nire kasuen Ego Amerikan, denek badakite erdaraz, eta denei galiten aliozu, denei eskatzen aliozu laguntza, así que ez izatea beldurrik bakarri bidaiatzai, ez dela deuspazten eta ez dela hain arriskutsu ere. Eta, bueno, ekonomikoki ere, azkenean gastatzen duzu dirue, baina ez dakit, ez da jendea pentsatzen duena, baino diru haunitz behar. Igual bidaia bai, aviona edo igual gareste erratzen alda, ez baduzu igual momentu honean edo harpatzen, baina, bueno, gero bidaian, nizautu nuen hainbertzi jende, bidaiatzen zuela, kale eta musika inez, malabariak inez, gero bertzaukera bada ere igual albergetan eta olako lekuetan ere lan egin, eta mataratzute ordainetan uztatzute gaua pastera hor, eta ez, badie modu desberdinak azkenean. Orden da, zu nola nahi duzun montatu bidaia, edo nola nahi duzun gan, zenba denbora nahi duzun pasatu, azkenean hortara moldatzea. Bai, segura, nahiko nuke. Orain ez da aukerik izanen den edo ez, baina bai nahiko nuke. Edo, Ego Amerikera, edo bertze dozein lekura, bertze bidai bat egin nahiko nuen. Bueno, eta bueltan, izateko rekuerdoa bidai guztiena, egin nuen bideo bat, pasatu nuen leku gehienetatik, eta, bueno. Recuerda que loco irás, que a ti te dirán. Te quedará lo que sabías. Ahora que sabes que está muy dentro de ti, reconocerás hacia dónde vas. Yeah, yeah. Llegando por la ciudad de la oscuridad, ya volverás al renacer. Tonos de ti de color te recordarán. Nada solo está, todo siempre está en conexión. Óyelo, no habrá temor. Ahora puedes hacerlo ya. Olvida lo anterior, a pie por el camino que ya no vas. Ahora mírate en el espejo sin lugar. Olvida lo anterior, a pie por el camino aún sin marcar. Ahora
que sabes que está muy dentro de ti. Reconocerás hacia dónde vas. Escolta de no tinguis por aquest bon dia, aquest instant. Rapant-se en la ment, a peu conscient pel bosc i mai no vaig sol. Ara oblidem allò après buscant el camí. Rapant-se en la ment, a peu conscient pel bosc i mai no vaig sol. Ara oblidem allò après buscant hasta plens. Olvida lo anterior, a pie por el camino que ya no vas. Ahora mírate en el espejo sin lugar. Hau izan da Gariren esperientzia eta jarraituko dugu beste saio batetan beste istorio ezberdinekin. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.